18, que es el día que he oído el Cucuyo, por primera vez. El domingo 18 llovió 15 litros. Bortzirietako hiri hondakinen mankomunitateak Ibardingo zabortegia itxi eta berreskuratzeko lanak burutu ditu. 1990 urtean ireki zen zabortegia eta 2008ko martxoaren 10 bitarte eraman ziren hondakinak. Tarte horretan, 58.240 tona hiri hondakin solido bota direla kalkulatzen dute mankomunitatetik, eta horri, bera eta lesakako lantegitatik zuzenean botatzen zena eta Hendaiako hiri hondakin solidoak egitu behar zaizkio. Zabortegia ixteko gastua, 1.578.625 euro eta 79 zentimo kosta da. Eta Ibardingoarekin batera ondoan zegoen berako zabortegia ixteko ere aprobetxatu da. Proiektuaren zuzendaria izan den Namainsa enpresako edo gaur egun gestión ambientaleko Susana Aldaz Goñik lanen inguruko xehetasunak azaldu zizkien martxoaren 28an mankomunitateko eta Bortzerrietako udalagintariei. Zabortegia izan zen lekuan, orain mendixka bat ageri da, baina oraindik barnean dituen ur zikinak eta lixibiatuak biltzen dira, eta berako ur zikinen odira sartzen dira zuzenean. Aldazek aipatu zuenez, oraindik egunean 56 metro kubiko ur zikin biltzen da, segunduko litro erdi bat, baina denborarekin hori idortzen joanen da, esponja baten gisakoa baita. Perimetroaren kanpoko aldetik berriz, menditik eta iturrietatik isurtzen diren ur garbiak biltzeko bertzekuneta batek Sagasti errekara bideratzen du ura, ur zikinarekin nahastea eragotziz. Bitxikeri gisara menditik hartzen den ur garbia garai batean zabortegia zenetik biltzen dena baino uherragoa omen da, inguru horretan burnia honiz dagoelako eta urak kolore gorrixta duelako. Hasiera batean Ibardingo zabortegia itxi eta berreskuratzeko asmoa zen, eta 35.000 tona zabor mugituko zirela aurreikusi zen. Baina azkenean berakoa ere egin denez, guztira 122.000 tona mugitu eta estali dira. Miguel Mari Irigoyen, Bortzirietako hiri hondakinen mankomunitateko presidenteak aipatu digu Ibardingo zabortegiak zenbat hondakin bildu dituen urte hauetan. Bueno, hemen lehenbiziko aldiz hasi zen urtarrilan, 1980ko urtarrilan lehenbiziko egunarekin. Eta hartik antzinerat, 21 urtez izan du da hemengo emunat ekarri dire Bortzirietako zabor guziak, 21 urtez ez 20 urtez, 2010 arte. 20 urtez ekarri die Bortzirietako zabor guziak, gehi denbora batean Hendaiakoak ere bai, 4 urtez, eta gero, bertido industrial nahiko ere bai, lesaka eta beratikan. Eta, hori dena izan dut puro handi bat, konsideratzen dugu 52.000 tonela da etorri direla, behintzat gu kolapso ditugu kontatuak. Behin Ibardingoa itxita, Bortzerrietako hondakinak Baztan eta Malerrekakoak bezalaxe Gongorara bidaltzen dira, baina epe laburrean zaborra murrizteko premiaz aritu zaigu Bortzirietako mankomunitateko presidentea. Bortziriko hiri hondakinak joaten dire Iruñako Gongorako bestederorat, ez? Eta Baztangoak eta Malerrekakoak batean. Eta, hori hor helburua da, lagurki, da nolapait lagurtzia zatia handi batean, orain botatzen ditugun zabor kantitate hori, zertaz, grinen barnean sartu behar dut, eta orain dugun organikoan erdia beharko genuke kendu. Hogei urteren buruan, zabortegia erabat neutralizatua eta leku horretan mendixka bat bertzerik ez dela geldituko ere aipatu digu Miguel Mari Irigoyenek. Oain azkenean 8 hilabeteko obrak izan du dire hemen, hau zerbait gizat, hemen atzeko aldian daukan menditontorra hau berria sortu da, ez? Zerbait gisa hau pilatu dire hemen zauden zabor guziak, eta gainetik plastiko beltzo batekin tapatu da, eta ondorioz ere gainetik lurkapa bat mantzaio. Orduan azkenean oain hidrosima siembra egin ondotik, hemen mendiko eskor bat geldituko da bakarrikan. Eta horrek barneko urak dena bilduta daude, eta kolektore batekin berako hiri hondakinan depuradora txartua direz. Eta, horre mantenimentua badu, mankomunitateak mantentu behar du kolektori hori kondizioetan 20 urtez, eta, horren ondotik ja konsideratuko litzeke ja arras bendila hori, arras neutralizatu editko.
Badira kasik 4 urte zabortegia itxi zela, baina oraindik bada traste handiekin etorri eta zabortegi atarian uzten dituztenak. Lehendik hartutako ohitura txarren ondorio, Irigoyenen erranetan. Ohitura txarrak onak ez dire aiz aldatzen, eta hori da ohitura txarretik bat, eta jendia etortzen da unastaino voluminosoakin, eta ikusten duenik hau itxia dagoela, oraindikan atakan ondoan uzten du, ez? Eta, bueno, horren erraxa du jendeak badaolako zerbizio bat, eta etxera etortzen direnak, traste handiak eta biltzerat, aski du telefono zenbaki batea deitzea, binon molestioie guziak hasten ditu jendeak, eta azkenik leku ez egokian uzten du bere ez utzi beharra.